Debagoieneko landa garapenerako bulegoko Mari Carmen Iturbek gauza asko azaldu dizkigu, baino gehiago ere baditu azaltzeko eta berehalaxe itzuliko gara Bergarako bulegora, aurretik baina atsedenaldi hartu eta zaharberri egitasmoari buruz hitz egingo dugu. Arrasatekoa honakoa izan ere 25. urteurrena bete dute eta ospatu ere egin dute. Asier, ongi etorri. Kaixo, larrait. Alaxe da, ez da, lehengo eta oraingo partaideak elkartu dituzte, batira 25 urte direlako eta bete dituztela adierazteko eta ospatzeko. Hori da, ospakizun batzuk inituzte joan den ostegun eta ostiralien. Bueno, zer da zaharberri, ez? Euskara ikasten dabiltzenendako eta euskara berreskuratu nahi dabienendako topaleku bat. Hori da zaharberri. Donostiako talde baten iniziatibaz edo sortu zen lehenengo mintzalagun taldia eta eredu hori Baiarako herrixetara edatu da, tartian Arrasatera, 97an sortu zen hemengo taldia AED-en bitartez, gaur egun elkarte honek kudatzen dau, eta bere koordinatzaile orokorra esan digun dala Nerea Zugasti, eta aipatzen dau, talde honen helburua bai dela elkarren arteko harremanak, indartzia, bai. Bueno, helburua esan pixkat, euskara ikasten zauen jentiak eukitzea aukera hori praktika jartzeko hizkuntza, ez? Eta batzuk ez aukien ingurua euskalduna, eta orduan jente horrei aukera bat emun euskalduntzeko, eta hizkuntza praktikatzeko aldian eta astero kafetxo bat hartu edo badaz batzuk pasietan faten diena, mendira, bakoitzak itxen dau bere plana, eta azkenien dietaldiak astero elkartzen dienak, ordu bete, eta bukatzen daue lagunak izaten. Azkenien hainbeste denbora eta gero, Mintza praktika Asier aisialderekin lotzen dute, hain zuzen ere partaideek euskaraz egiteko aukera izateko, modu goxoan euskaraz egiteko aukera izateko, ezta? Hori da, eta horretarako bi rol definitzen dituzte, alde batetik bidelagunak eta bestetik bidelariak. Bidelaguna normalien da bat talde bakoitzean eta normalien da euskaldun zarra. Eta horrek koordinatzen dau pixkat taldia. Eta bidelariak badie gainontzekuak euskara ikasten dabiltzenak edo euskara astuta daukienak hor praktikatzera datozenak. Hain zuzen holako jendian dako da programa hau. Bai. Programa honek eskatzen dauen bakarra da maila bat eukitzia euskeraz hitz egin ahal izateko. Eta maila hori eukitza edozein apunta olike. Bai. Asier, eta gaur egun zenbat lagunek parte hartzen dute zaharberri programan? Arrasaten kasuen, 40 inguru dauz. Esan bida, ospakizun hau eurei begira indabiela batez astero batzen dieta, eta pasan ostegunien, kulturaten, inzabien tombola, txokolata da, mintzodromua eta ostiralien ekitaldi nagusia, ez? Eta ekitaldi horretan parte hartzekoa zen Olatz Pagaldai, bere antzeslan batekin, baina ezin izan zen bertaratu, ezta? Azken orduko baja izan zen Olatz, eta improvisa uinbier egitarauan, hor fin ibilizien, Barry Manley Irlandarra gonbidatu zuten, bera aspaldi Donostin bizi da, eta irakaslia da, polifasetikua, berak bakarrizketa bat inzauen, eta esan bida artista galanta dela jarraixan ikusiko dugun bezala. Bi zenbakiakin hemen lotuta, agian gero Christian Gola sartuko naiz hemen, ezetako geha, bakizu revulsibo. Baina, ondo, beste esan didate, beste neska bat gaixo dagoela, eta zendatzen duen, eta ni behar beste bolo daukat, baina ez da nire lehen biziko aldiz izango hemen Arrasatean, zerren eta hementxe bertan duela bost urte bat egonen zen hemen, eta aitor mutilekin oso jatorra. Baina hori material berri bat daukat, eta... Zer daukazu? Zer daukat, bat ez ere da bakarrizketa, eta humorezkoa, espero dut, gero-gerokoa, baina normalien ordu beteko show egiten dut, eta gaur material berri bat probatzeko prest nagoela, etxekon gerat nire bizipena barnetegi batean. Ez dakit bertaratutakoek barra egin zuten, nik akordeoiarekin ikusi izan dute bera, eta oso ona izan zen bakarrizketa bai. Akordeoiakin ez, kasutan gitarrakin etorri izan,
Ze, 3 abesti be eskaini zituen, monologoan tartian, euskera eta inglesa uztartuta, eta hain zuzen be, hizkuntza ohituren inguruen hitz egiten zauen, nola bera Irlandarra izen da, hemen askok sarritan galdetu dutziela, zeitzen da Irlandar batek euskera ikasten, arrarua itzen jakiela batzui, baina, bueno, berak esaten da, naturaltasun oso sartzen dauela, ikusi hauelako euskera mirestera be heldu dala, eretako hizkuntza aberatsa dalako. Donostian ni naiz euskaldun berri, baina Bizkaian hemen nago ni naiz euskaldun berri, nire izena. Orduan, bai. Euskalki bere, nire eta hau da hizkuntzaren aberastasuna, ezta? Pues hemen modu batean esaten dugu eta beste herrian agian pixkat ez berdina, eta hau da azken finean da lehenago esan bezala aberastasuna, ezta? Ez zaitxuta abesti batzu jotzen ere, bai? Bai. Hau da pandemian zehar, bi aukeren euskan, ez subjuntibo ikasten euskera edo gitarrekin kantu batzuk egin, eta, bueno, zer nahi duzu nik egitea. Bueno, Umoretik jo zuen ekitaldi horrek, sorpresak eta opariak ere jaso zituzten, ez da, Zaharberriko partaideek? Bai, bidelagunen jaso zituzten sorpresak, pitxar banatu zutzien 6 bidelagunei, eta, bueno, nolabiteko lotura inaz, Oparixa, Elosua herriko, Arabako Elosua herriko denda bateko pitxarra da, inzuzen be, ara fanzielako behin txango batera, eta nolabait, lotura hori itxeko intentzioaz. Eta bukatzeko otordu bat ere egin zuten, eta hain zuzen ere bide lagunetako batekin izan zinen, Asier? Bai, Maitere Larrañarekin, 20 urte ja bide lagun dala, eta, bueno, galdetuta, zelako esperientzia izan da, esaten dago oso politxa izan dela, ikusten dagoelako zelan bidelariak, izan pixkanaka lotxa galtzen eta, bueno, euskera hobetzen. Hori bai, ikusten dago utxune bat, Zaharberri barruan baino, igual Zaharberritik kanpo, oin entzungo dugu, moduen. Bai, eukitzet pixka sentsazioa askotan, gu gehala euskera hitz egiten duten leku bakarra, gurekin daudenien. Eta helburue berez ez luke hori, izen berko luke gurekin trebatzie, lotza hori galdu eta gero kanpuen gurekin ez daudenien, beste batzukin daudenien, euskera ziteko, Batzuten sensazio hori pixket eukitzet, bai. Alegina ere programatik kanpo egin beharko luketela? Hori da, igual hori da gehixen kostatzen dagoena, hizkuntza ohiturak aldatzia. Baina, Maitere garbi dauko, hori norberagandik urten bidala. Zeure aldetik jarri berdezu pixket, baita ere, ohiturak aldatzeko. Txarrena da, ohiturak aldatzea. Ja, ohiture daukezu pertsona batekin, hizkuntza batekin hitz egiteko, eta kostau egitea ohiturak aldatzea. Eta hor, pertsona bakitzekin behar du gogor, konbentzitu, bai, nahi dut euskeraz bizi, ez? Eta orduan, behar konbentzitute baldin aldauko, baina bestela, hori gehiago, igual olako talde txikiletan edo leku konkreto batzuten ingo du euskeraz, baina ez zehozein lekuten. Tira, eta lehenengo urratsa emateko hortxe dago Zaharberri programa eta izen ematea zabalik. Hori da, kanpaina ondion irekita dauke. 2 modu dauz bertan parte hartzeko, alde batetik telefono zenbakisa, pantailan ikusten zuen moduen, 9476212 eta bestetik emaila idatzita Zaharberri @elkartea.eusera, eta hori, animatu euskara praktikatzera. Luzatuta dago mezua, Asier, mila esker bisitarengatik, hurrengo arte. Zuri larrai, hurren arte.